Egu berriak iritsi dira eta abenduaren 26 honetan zenolako gaurkotasun gaiak ditugun komentatuko ditugu Patxi Urrutiarekin. Arratsaldeon, Patxi. Baita zuri ere. Eta egu berri on. Mil esker eta berdin. Zer moduz pasatzen ari dituzu? Lasai, baina goxo. Olentzeroa pasada etxetik? Bale, bai, beti agerralditxo bat egiten du. Ez da karga hondirik guzten, baina, bueno, agertu bedere agurtzera etortzen da. Eta ikusi egin duzu, hori kalekideak edo? Bai, kalean eta, ezke, pozgarria izan zen. Gero eta gehiago nabaritzen da gainera, jendea parte hartzen duela, eta gero ikaragarria da, lehen ohituratuak ginen beti Olentzeroren inguruan debekoa besterik ez ziren izaten, auzotan joka, erdialdean ere beti kezkatu, beti egoera urduri baten barruan izaten zen Olentzeroren agerpena, baina norai agertzen da lasaitasunez, hainbertze jende kalera, jendea jazten da kaseroz, eta bueno, oso besta polita eta zoragarria da. Nik Iruñan ikusi nuen Olentzero, eta poztu nintzen honiz, eta gehien bat ikusi nuen jendetze ikeragarria, horrek ere gehiago poztu ninduen azkenean, gure ohiturak eta gure tradizioak eta mantendu eta handitu egiten dire, gureak ditugulakotz eta gure jendeak ere gureak beraienak babestu eta gehien bat disfrutatu egiten dituelako. Bai, eta leku guztietan izan zen, iparraldean, baina baita Riberan ere. Harritu naiz gaurko egunean prens ikusitakoan ze gauzak erraten zituzten Tuterako Olentzerori buruz, hainbertze jende atera zela ere, eta horrek erran nahi du, gureak mantendu ditugula eta guk ere gure nortasuna hor agertzen dugula. Ez dugu Ameriketara ganbehar ez aizen olako tradizioak gunet importatzera, guk izan ditugu, gure arbasoak izan zituzten eta guk haienak ere mantendu, landu eta hunditu egiten ditugu. Olentzeroa abenduaren 24an eta baita erregearen diskurtsoa. Bai, hoia tamalgarria, nik uste dut horrelako monigote bat batzen atzutela aurrean, berdin ez zuen Deusik erran leku orokor batzutan horri bilizen, halako sermon bat, apezuen sermon bat bezalako zerbait egin zuen, baina azkenean ez zuen eztagai bat jorratu, bazirudien, hemen ez dagoela arazorik, hori lehenbiziko gauza, arazorik ez dago, bakarrik, gero hor gazteengan nahi zuen hurbildu, ez zuen Deusik erran, ezken finean, sufritzen zutela gazteek arazo bazituztela eta berak eskatu ezagola gazteen arazoekin, baina berak ez ditu gazteak dituzten arazoak, ez da zaharre dituzten arazoak ere, berak ez du arazo horietarik. Eta, bertze aldetik ere, elkar bizitza, goraipatu zuen hainbertze aldiz, baina, horrek erran nahi du, berarentzat, elkar bizitza da, batzuk burua eustea eta bertzeak agintzea. Eta horren inguruan, horrek etorkizunik ez zuen demokraziari buruz hitz egin, ez zuen erabakitzeko eskubideari buruz hitz egin. Demokraziari buruz hitz egiten du, inoiz hautatua ez den norbait. Eta gainera, bere aitaren gandik zerbait balin batarkio, kontutan hartu behar dugu, bere aitak izan zituela podorioak edo tituluak edo hiedena Frankok emandakoak. Eta bere aitak babestu zituela eta bozkatu zituela mugimenduaren printzipioak, eta horien ondorioa da 1978ko konstituzioa, aldaketa, horiek denak hortik datoz, ez? Eta, horren inguruan ez zuen deus erran. Bakarrik izan zuen nolapaitere ulertu ziteken mezua, zen, hemen zeuzte dena geldik, orain arte bezala geldik, nik aginduko dut, nire aitaren lapurretak nik babestuko ditut, eta hemen ez da deus ere gertatu. Eta, nik uste dut amalgarria dela gehien bat gaurko egunean. Arazo, larri batzu ditugunean, alde batetik Katalunian kartzelian daudenak, politikariek eta gainera autodeterminazio eskubidea defendatzeagatik kartzelian daudenak, pensatzeagatik eta beraien proiektu politikoak aurrera eramatea nahi izan dutelakotz, alde batetik bertzaldetik hemen ditugu adibidez Altsasuko gazteak kartzelian daudenak deusez, besta inguruko borroka batengatik, beste aldetik baditugu hainbertze euskal preso hor daudenak 200 gehiago eta etxera karri behar ditugunak, zerengatik gaurko egunean egoera hortara konbidatzen du eta hortara bultzatzen du. Eta horiek denak ez dire berarentzako problemak, gero pobreziaren arazoa eta hainbertze horrelako gauz badaude, hainbertze arazo
langabezia, jendeak eskatzen dituen arazoak ez zuen ez da batera ipatu. Bakarri beraren gana. Eta gero, niri minen egin ninduen gauza bat ere errantzuen, ustelkeriaren kontra errantzuen zerbait ere, baina, bueno, nola hitz egin dezake ustelkeriaren kontra bere etxean ustelkeria gainezka daukan norbaitek. Ordu bere suegroa denek dakigu, eta azkenean Korinak egindako adierazpen horietan agertzen den nola ebasten zuen dirua eta nola aberastu den, eta bertzaletik ordu bere koinadua kartzelean dagoena, lapurretan aritzeagatik ustelkerian murgildua dago egon delakoz. Eta horrelako batek, hoien inguruan justizia eskatu ordez, hor pastu egiten du, horri buruz ez du, eta gainera hartzen du, bueno, pues berak zerbait importante bezala hemen ustelkeriaren kontra dagola. Ustelkeriaren kontra balitz, bere aitari eskatu beharko zion diru guzia ekartzeko, eta hor kanpoan daukan diru guzia unet ekartzeko, eta diru idenak gendu egin beharko zitzaionez. Baina, bueno, pues hauek uste dute jangoikoaren gatik heldu direla zuzenean, eta bereik eskubide guziak dituzte. Porque nork hautatu du errege hori? Zertarako hautatu dute? Inork ez du hautatu, bere kabuz heldu da, inposatuta heldu da. Eta horrelako norbaitek ezin du guri inolako lekzioik eman, erakaspenik ez du inondik ere agertzen al, horrek berak egin ez duenari buruz. Eta hau da demokrazia, bera ez da demokratikoak hautatu izan, bera ez da inor, eta berak ez da gitu inori lekzioik eman nahi. Balimedu normalean guri lekzioak eman, hasi beharko du azpitik, hasi du hauteskundetara aurkeztea, eta bueno, hauteskundetan atratzen balime da, non baitor, baina bizkitartean, berak egon beharko luke isil-isilik eta konten, eta barkamen eskatzen izatekotan ere. Baina, bueno, haude monarkiak ematen duena hoide, eta gainera, olako egun berezi batean, guri lekzioak eman nahirik edo nondik nora ganbar dugun erakutsi nahi gaituen personaje miserable bat ez dugu beharrik. Genero berdintasunari buruz ere hitz egin zuen. Baitare, hoi gai hoieru jorratu zuen, de pasada bezala hoi, bertze hoi bezala, orain txaipatu dutena, demokrazia edo parte hartzea edo elkarbizitza ez horta luze aritu zen. Baina ustelkeriari buruz bezala ere, bai? Baina, bueno, hor bat dugu bertze arazo txiki bat ere, zerengatik berak ez zuen ganbiar emakumeak eta gizonezkoen artean parekotasuna emango balitz, berak etzen gaurko unian erregi izan zen, bere arreba beharko zuen izan erregea. Eta gainera hemen, bere konstituzioari buruz ere hitz egin zuen, edo dei bat egin zuen konstituzioa babesteko, eta ez da izan. Baina, konstituzioare bi aldiz aldatu izan da. Hemen, Kataluniari buruz adibidez erraten dute konstituzioa ezin dela aldatu. Konstituzioa da sakratua, zerbait sakratua. Baina bi aldiz aldatu da konstituzioa bat izan zen, bere errege izateko, eta isil-isilik egin zuten. Ez zen inolako eztabaidik izan, ez zen inolako referendumik izan. Eta normalean konstituzioa aldatzeko berriz referenduren bidez hori onartu behar da. Eta horretarako bere arreba, la tonta deitzen dioten hori, ez erregina ez izateko, hortan egin zuten konstituzioaren aldaketa. Eta bertzeare, guk ordaintzen ari garena da, egin zuten, zorrak, bankoen zorrak lehenestea jendeekin edo bizitzeko edo kudeaketa normalean behartzen dirua zorrak izan ez geroz, lehenesi behartzen bankoei zorrak ordaindu, bankoen zorrak ordaindu, ezin ez eta elkar bizitzeko behar dugun dirutza jarri, ez? Hezkuntzako baino lehen, behartzen bankoen galderak ordaintzeko. Eta lege hori ere, artikulu, egun eta 35 artikulu izan zen, aldaketa hori, eta aldaketa horren ondorioz, bigarren, hirugarren mailakoa dire personen beharrak, nonta bankoen beharrak asetzen ditugun. Lehenik, bankoen beharrak, bankoen akatsa, bankoen lapurreta, bankoaren kudeak eta kaskarrak, horiek guk ordaindu behar ditugu gure janaritik kentzen dugun diruarekin. Eta, hori da, berak konstituzio horretan aldatu egin zen, eta horre eretzen erreferendurik izan. Horrengatik, konstituzioari buruz hitz egiten dutenean ere irri ematen dit. Zenbait gauzetarako sakratu zerbait da, berse zenbait gauzetarako trapuzikin bat bezala erabiltzen dute, oseak, segunta zenolako interesak dituzten tarteko, gisa horretan erabiltzen dute
konstituzioa, eta konstituzioa ez dute irakurtzen, baizik eta aipatu egiten dute, nolabait ere hor, zare handi bat baliz bezala, denetei balin badago hor, horrelako itxura bat eman nahi dute, baina ez dute zehazten, ze puntuetan, eta ze arrazoiengatik gauzak edo importantea diren, edo zertaz konstituzioa babestu behar den, porque konstituzioak ere erraten du gazte guztiak eskubidea dutela etxe bizitza bat izatera, eta ja non dagoen. Bai, gaina legeen arira, hemen Nafarroari dagokionez, 6 lege daude hor pendiente. Bai, arazo larrisko bat badugu orai, azken egun hauetan gertatzen ari dena, kontutan hartzen bali badugu, Podemosen inguruan gertatzen ari dena, eta lehengoan hartu zuten azken erabakia hau dela bere taldetik 3 parlamentari botatzea, ez? Horren ondorioz, aurrikusia zegoen 8 lege oso importanteak hemendik eta legealdia bukatu artea onartzen altzirenak, eta hoi dela eta, nola ez dakigu ze pastuko den parlamentuko presidentak utzi egin beharko duen, horren ondorioz, berak ez delako talde batean, baizik eta hori independienten taldean edo noa eskrito zerten zaion horren talde hortan egongo baite, ez dakigu ze gertatuko den, baina segurazki ere oposizioak izin du aukera epeak eta atzeratzeko. Eta, karo, epeak atzeratzen balin badira, 8 lege horiek ez dire onartuko, igual bakarren bat bai, baina ez denak. Eta, karo, hor, arazo handi bat sortzen da, gehien bat kontutan hartu zor lege batzuk oso importanteak badaudela, gehien bat udal kudeaketaren legea, azken 40 urtauetan berritu behartzen edo antolatu behartzen edo egin behartzena, inoiz egin ez dena, eta azkenean orai, lege egitasmo badia prestatu dagoen momentuan, izan daiteke ere hori ere kanpoan uztia, edo hori onartu ez izatea, ez? Eta oso garrantzitsua da alde horretatik, daukagun egoera, oso inbertze proiektu, laukote horren proiektu edo adostutako puntu importante batzuk ere, kanpoan gelditzen aldirelako, ez naski ezinezkoa zirelako, baiziken eta, hauek orai azken bolada unten, daramaten, nora ezeko joko untan galduta gabiltzalakotz eta egoten algarelakotz, eta horrek behar bada ate guziak, lege hauek onartzeko ditugun ate guziak edo beharrezko pastu behar ditugun beharrez ate guziak, nolabait ere hor gelditzea bazterrean, eta hori ez dezagula hau konpontzeko ez dugula aukerarik izanen. Bai, bigarren leku batetan ez gelditu da. Bai, zarengatik, hor dago gaurko unean gehien agertzen dena da, lehengoan hartu zuten erabakia, beraien arteko liskarrak, eta karo, liskarrak beti erakargarritasuna dute jendeen kuriositatea nolapait betetzeko, baina importantea da gero azpitik dabilena, eta inbertze denboraz lanetan edo landutako zerbait horrela uztea, horrela galtzea. Uste dut hori oso importantea, oso tristea dela, zeren eta lan egiten duenak nahi du bere lanaren emaitzak nahi ditu ikusi, eta gehien bat hemen, hori Nafar guztien onerako izaten alko diren lege batzuk dira, eta horiek ezin bali meditugu atera, lau katuen arteko liskar batengatik, nik uste dut arduratzeko moduko zerbait bat dagoela hemen. Gainera urte erabakigarri batetan sartzen ari garela. Karo, eske mendik apirili arte bakarrik daukagu orai epea lege horiek denak onartzeko, ez? Eta, karo, epeak ongi kalkulatuta daude, baina hor akatzen bat balima dago, ja hasiko gara lege horietei bakarren bat kibilean uzten, eta asko nahazten balime da asuntu, ez dakit noraino, inork ez dakit noratera baten alko gaituen. Bakarri dakiguna, ez inbertzelan eginda zenbait lege egitasmo prestatzeko, eta momentu batean horrek deusetan geldituko da. Aurrekoan komentatzen genuen hori Andaluziako aldaketa, eta oraindik hitz egiteko ematen du. Bai, eske, gaur edozen gauzari aldaketa erraten zaio. Guk hemen izan dugu eta ikusi dugu aldaketa zer den, ikusi dugu, adibidez, esenertan atzun Olentzeroren egunak lasaitasun osoz eta gustora pastu ditugu aurten, ez? Bestete urtetan, bartzinarekin eta maiarekin ikusten genituen polizia, liskarrak, debekuak, golpeak, horrelakoak izaten ziren, ez? Aldaketa sakon eta importante bat izan da, baina, Andaluzian ere ari dire aldaketari buruz, baina, karo, ari dire eskuin muturrekoak aldaketari buruz, denak eskuinan baitire, aldaketari buruz horra ari dire, eta,
ikusi dugu, prentsan izan dugu aukera ikusteko hauen aldaketa zen olako neurriak dituen, ez? Badirudi 81 puntu adostu dituztela aurrera eramateko, baina puntu horietai bat, eta nik uste dut hau oso adierazgarria dela da, goi karguak orain arte 40.000 euro irabazten zituztenak urtean, orain egun eta 5.000 euro irabazteko aldaketa izango dela. Hor badago aldaketa gutxi batzuen dako beraien lagunentzako. Zen olako aldaketa, denen dirua, ez dago dirurik gainbertza gauz egiteko. Baina bada dirua, beraien lagunei, politikan sartua dauden beraien lagunei, jornala bikoizteko. Eta gaurko gunean, pesazu, arazo ekonomikoa badiren, eta ez dituzte hauek preziski 40.000 euro irabazten duenak ez du arazo ekonomikorik, hortan ari dira, eta badirudi, hoi dela neurri importantenetariko bat. Gero, bertza gauza bat ere, Andaluziako hauteskundeak guztien ari direna da, azken finean, Andaluziako arazoak bostaxola zaizkiela hango hainbertze politikariei. Zeren eta, ari dira, ez da izer buru, hau eta huri buruz, aritu biharrian beraien arazoak konpontzeko proposamenak egiten, ari dira orai berean Andaluziako zueko buruak erranduena, atzo errantzuena. Bera dagoela, egun eta 55 artikuluaren aplikazioa berrestea. Baina nola izan daiteke Andaluziako batek Kataluniako autonomiaren kontra egotea eta hori desegitearen alde? Zer dute ikusteko hori, baina, hemen problema ez da hemengo biztanleoken bizion bat bilatzea. Hemen arazoa da, ni nola demonio atratzen naizen aurrera eta nola dirudien estatu mailan katalanen kontra gorrotoa ateratzen balima da, katalanen kontra, orden nik ere gorroto hori landu egin behar dut, nahiz eta nik kudeatu behar dituten jendeak, gelditzen dire miserian, horrek ez du importa, hemen importuena da ni aurrera ateratzea, ni politikari bezala importante norbait bihurtzea, hori da importantea, ez naski kudeaketa bat ikustea ze arazo dituzten, eta pensazu Andaluzian arazo dituzten. Lursail ikaragarria dituzte, aberastasun ikaragarria dituzte, eta galtzen uzten dituzte hor, bertze arrazoi batzuengatik, eta hortaz ez dira kezkatzen, baina Kataluniarrek demokraziarik ez dutela beharra bakarrik Madriltik aginduko dituzte lan egin beharreko gauz guztiak, horren alde bai. Eta, horiek dire, gero, politiko demokratak deitzen dituztenak, beraie beren buruek ala deitzen dituzte, ez? Politika demokrata, gu demokrata. Non dago zuen demokrazia bertzek dituzten askatasun pixerrak kendu egin nahi bali mediezkazue. Hitlerren alderdia ere zen sozialdemokrata. Baita, hauteskundetan irabazi zuen. Bai, baina gero ekintzekin ikusten da dena. Exacto. Hor ere. Hor, Andaluzian izan den orain dela gutxi beste berri bat eta ere gaurkotasunean arazo larri bat da emakumezkoen kontrako indarkeria eta hor neska bat desagertu egin zen Huelvan eta hilda agertu zen. Laura Luelmoren kasuari buruz ari naiz. Bai, zamalgarria gaurko gunean, baina gero emakumeak ez dute garrantzirik gure gizartean, baina hau ez da gaurko gauz bet. Lehen ere legeak eta ohiturak eta emakumea beti bigarren mailako personak izan dira. Edo izan dire konsideratuak hainbertze ere mutan. Gertatzen dena da, gaurko egunean ere horrelako lehengo ohitura okerrenak mantendu egin nahi direla eta emakumeak hezkuntza hiztegian, ohituretan, bigarren mailako zerbait bezala mantentzen ari direla. Eta horrek ekartzen ditu gero ondorio batzuk. Personunek, hau ez palime da persona, nik erabili dezaken nire onerako, edo nire guztuen dako, edo, eta ni uste dut hemen, akatsa handi bat dagoela, solas asko egiten da, baina negurri gutxi hartzen dire. Eta begira, adibidez kontradizio bat, ez da importanteena, baina kontradizio argi bat agertzen da, soekoak eta PNV-koak ere daude emakumeen parekotasunaren alde. Baina Hondarribiko eta Errenteriko edo Irungo alardea agertzen denean,
emakumeak bigarren mailakoa behar dute izan. Ezin dire egon gizonezkoen. Karo, lehen emakumeak ez zuten botorik ematen al, ez zuten ondasunik izaten al. Horiek ere normalak ziren, oraiak gainditu dire, baina inialak egiten dituzte, eta gizarteko inbertze jendek, eta pensamolde desberdinetakoak ere, gizarte egunerokotasunean emakumea bigarren mailako zerbait bezala mantentzean, eta gero horrek kartzen ditu bertze ondorio hauek, pues hala da, ez duk espalime duzu persona bezala lantzen emakumearen izaera, eta espalime duzu errespetatzen eta baldintza eta eskubide berberak denei eskaintzen, pues ari zara desberdintasuna edo katalogatzen dituzu personak segun eta sexuen alabera. Eta gero, hor adibidez, daukagu bertzak gauza bat, niri beti geratu egin hauena, da, Elizaren jarrera. Elizak emakumeak ez da bigarren mailakoak ere, 30.000 mailakoak dire. Zertaz, emakume batek ezin du inolako ardurarik izan Elizaren barruan, emakume izateagatik. Ez da ez tontoa, ez listoa, guapoa edo txusie, haundi edo txipia. Ez da horrengatik. Bakarrik emakume bat ez da izeten alkargu Elizaren barruan, emakume izateagatik hilerokoa izateagatik. Eta horrengatik da impurua, bera igarratut impuru. Eta oraindik horrelako gizarte bat mantentzia bakarrik ez, hainbertze diru publikoarekin elikatzea, baina zer da hau? Eta karo, hemen erradikalak, haunitzak erdute bai, emakumeak feministak erradikala direla. Feministak erradikalak gutxi dire, gutxi erradikalak, eta gizarte guztia erradikal izan barko ginoen hemengo aldaketak burutzeko. Eta beharrezkoak diren aldaketak burutzeko. Onartezina da, Elizak egiten duen adibidez. Inondik ere, nik ez da nola badagoen emakumerik Elizarak aten direnik. Horrelako purdien ostekoak hartuta, Elizaren instituzio bezala arrek markatzen dituen legediak eta emakumeak non gelditzen diren ikusita. Feminismo erradikalari buruz hitz egin duzu horren arira, feminismoa hasteko eta horrekin badago askotan konfusio handia, eta da azkenean hori berdintasuna eskatzea, ez da emakumea gizonen gainean egotea, ez da zer. Eta orain adibidez, martxoaren 8ko mobilizazioarekin, eta entzuten ari da asko hori de, asko handitu egin dela horrelako jarrera feministak, baina erradikalak. Eta ez, agian orain gehiago ateratzen ari dira horrelako kasuak prentxan, edo esan duzu, ez da gehiago ematen ari direla, beti eman direlako, ez? Baina agian orain beste jarrera batetan gauzak aldatzen ari dira, ez? Behintzat gizartearen aldetik horren kontra gehiago egiten da, edo nola ikusten duzuzuk? Bai, nik argi ikusi dut aurten, suertatu zitzaidan egon batez ez da gine izaitzela, baina martxoaina baino pitxelen txau zen, atxoko 10etan etxeran induan gaztelukoen parantzatik ateratzean, tor uiukar, maniferen uiuak entzuten dituen, atxoko 10ak, ilun beltza zegoen orduko, eta urbildu nintzen, eta dena neskak aztiak ziren, beltzez jantzita, gehienak beltzez jantzita, eta animeleko manifa izan zen. Martxoaren 8ko ikusita, nik uste dut, la manadaren inguruan ere ikusi baititugu, eta ikusi dugu gaur movimendu azkar badela, eta gehien harritu ninduena oso jende gaztea zegoela hor. Neska gaztea gehien bat, ari ziren burutzen edo aldarrikapen hori ez. Eta, hemen aldaketa bat badago, oraindik ere pausu oso txikiak eman dire, baina pausu txikiak eman dire, podoreko estruktura guztiak babesten dutelakotz gaurko egoera. Erren dut, lehen, hainbertze, edozein gauz gertatzen direla bertze arlota non gizona dauden tarteko, ez da, horlako neurriek hartuko balira. Unen inguruan ere, bertze modu batera arituko ginen. Gaurko gunean ez da kanpainik egiten, adibidez huelga bako hoi saiesteko eta, ate batera, ez da izer konzentrazio bat egin, ez egiazko arazoak non dauden, egiazko, pesazu orai elikae horrekin ere pausu trist duka, eskoletan eta den lege hoi. Eskolaeren inguruan ere zer nolako liskarrak antolatzen ari dire, pausu bat ematen ari direlei, saiatzen ari direlei pausu bat ematen
bueno, pues, sexuaren arteko harremanak, mutikotan esken arteko harremanak eta nola izan behar duten eta, bueno, pues hor ja, bueno, atatzen dire kalera eskandaluaz hitz egiten, bueno, emakumea bigarren mailakoa mantentzen dituztenak beren erreligioan. Horiek atratzen dire gero horren inguruan. Baina nik uste dut oraindik ere askoz radikalago izan behar dugu gainerako jendeak gauza hauen inguruan, eta gaurko egunean adibidez, minimo bat izaten halko zen, Elizare subentzio guziak, diru laguntza guziak, bereien eskoletako diru guziak, horiek denak kendu egin beharko zitzaizkan. Nola demokratikoa ez den talde bati ematen dion, estatu gobernuak ematen dion hainbertze diru. Hoi ez da posible, hoi kendu egin beharko zen, neurriak hartu beharko ziren. Bueno, honekin jarraituz, la manada gartzelara bueltatu beharko den edo ez, gaur erabakiko da. Bai, gaur gero Sevillatik badirudi handik jakingo dutela beraiek ere zer nolako erabaki hartzen duten, baina, bueno, harrigarria, Nafarroa txikia da, Nafarroa saltzen dugu, eta gehien bat Nafarroan bi arazo modu zabalean bizitu izan ditugu, alde batetik Altsasukoa eta beste aldetik hauek, eta nahita ez, beti konparaketaren bat ere egiten duzu, ez? Eta ikusi dugu Altsasukoak ez dutela inolako arazorik inongo ere, gizarteratu direla gainera bereiek aurkeztu baitziren pailearen aurrean, baina nola politikoki interesatzen zaien hori lantzea, pues bueno, pues hor dituzte kartzelean. Eta horien askatasun eskatuz, Nafarroan inoiz egin den manifarik handiena egin izan da, osake Nafarrek hori babesten dute, baina azken finean beste interes batzuk mantendu nahi dituzte, eta bueno, beraien politiketan eta beraien politikarietan nahi dute horretenan hasi. Eta bertzaldetik okena daukagu, manifa fuerteak izan direre kartzelaratzearen alde, eta justizia eskatu dagoen inguruan, eta hor berriz, hor daude kanpoan, batzuk barruan, deusezengatik, bertze batzuk arazo larria sortu dituzte, ez bakarriko, gainera gero lapurretan erarpatu dituzte, eta gero bertze peiketa bat ere badute Madrilgo inguruan, eta erren nahi dut, ongi nahasiek izan dire horrelako delituetan, eta horiek kanpora, eta bertzeak barrura, eta hori ez da pastuko den bihar, baina, bueno, pues hor ere irakutsiko da, paileek zenolako jarrera daukaten, karo, neska bat 5 personen artean, hartuta, ez duelakoz berak ere kontra askilanik egin, zer egingo zuen gaixoak, 5 personei 5 idizar batzuen kontra bera bakarrik hor galduta eskalera batzuten. Horrelako gauzak gertatzen dire eta horrelako gauzen aurka neurriek, bere manerako neurriek hartzen ez badira, berriz ere errepikatzeko aukera arriskua badago. Baina guzti honek, bai la manadaren kasua eta baita hori Altsasuko gazteena ere, mobilizazio erraldoiak mugiarazi egin dituzte, edo eragin. Begira, justizia doa bide batetik. Eta errealitatea bertzetik. Katalunia, atzo atzean, milaka eta milaka persona kartzelaren aurrean solidaritatea erakutsi zango politikari preso dauden politikariei. Eta bertze aldetik, Madrilen dagoen ongi elikatu epaile ergel bat, arek agintzen du kontrakoa eta arena balio du. Baina tiporrek ez du ez burik ez belarrik, zerengatik denek ikusten dugu zertakon tarteko, zenolako arriskoa sortzen dizkiguten guri katalan politikariek edo katalanei zer sortzen dieten, bere milaka eta milaka balin badua zoie babestera. Azken finean, demokrazia ez da herriaren gobernua, baiziken eta lau monigoteen gobernua herriaren kontra. Ez neski herriaren gobernua herriaren onerako. Baina mugitzen den jendea beti dago eta adibidez hor daukagu orain zendu egin den Gernikako azkenengo gudaria. Bai, hor dugu Francisco Pérez, hor gusten genuen askotan igalen urtero esklabos del frankismoei egiten zieten omenalditan, beti hor agertzen zen gizona, gainera bizi-bizite indartsua agertzen zen, ja desagertu de, nik ezagutu ditu lehenengo urtean hor 13-14 bat zeuden horri biliak, ja hau azkena izan da, desagertu de, orai ez ditugu lekukoak izan zirenak hor izango, baina, hoien borroka, hoien lana eta hoien ejemploa beti hor daukagu guk ere aurrean, horti segitzeko eta horrelako ere, horrelako egun batez nik uste dut importante dela hemen aipatzea, eta hoien bizitza, hoien izena eta hoien jarrera gaurkotzea edo zabaltzea, omenalditxo txiki bat eskaintzea hemendik.
honekin utziko dugu gaurko saioa, Patxi. Bale, mil esker eta oso gustora gaur ere beti bezala. Posten naiz. Horrengora arte. Bale, bai, nahi duzun arte.